bideojokoak, espresio digital bat da, eta bertan egon bizien, gamer-hauntzia aspalditik ari da gamer gelak prestatzen kabian, baina ikusi, erdi-erdian gauz, aurten, orduan hau kristonoi hartu nahi izan dau, zen eta oso ikusgarri dago. Orduan jendea hurbiltzen ari da pilo bat, Orain bertan ikusi dezakezuenez, 3 garatzaile ditugu, garatzaile euskaldunak, euskaraz egiten dituztela bideojokoak, direla Eider Reibar, Ibai Izpurua, eta Neko Zubi Aurre, euren bideojokoak eta ikasketak parteketzen superinteresgarri hoen finantzaketaren inguruan zeuden, Oso gauza potenteak dari dira azaltzen. Gamer gera geldituta izan gendun pandemia garaian, baina berriro martzan deku goren eta topera, Hor, ekimen hau da gamer-hauntziaren ekimena, baina aurtin batu zaio bai rolariak taldea, 2 komunitate dira, bai? Euskaraz jolastea gogoko dutenak, batzuk eremu digitalean bideojokoekin, besteak guztiz analogikoa, dadoak eta bar. Orduan, hemen gaur, egun osoan zehar, goizta arratsaldez, bideojoko ezberdinetara jolasteko aukera izango dugu. Osea, edonor, gazte, zein zahar, edonor hurbildu daiteke ona, eta jolastu momentutxo batzuk. Bueno, rolariak gea, rolean jokatzea gustatzen zaigun talde bat, eta euskeraz egiten dugu, bale? Gu ez dugu erderaz egiten, ez beste hizkuntzetan, guri euskeraz egitea gustatzen zaigu, eta hori da gure xedea. Eta orduan, gai honen inguruan materiala eta sortzen jun izan du gea, jokatzen dugu guk sortutako material hortara, eta garaiaia edo iritsi da material mordoska daukagula, eta orduan garain egokia da material guzti hori jendeari ezagutarazteko, eta horregatik gaude hemen. Gaur egun gure euskarazko bideojokoen zerrendan 106 bideojoko inguru dauzela esango neke, baina hemen bildu dugu batzuk, gehien bat aurten euskaratu dizenak, orduen danetarik probetako aukeri dau, plataforma jokuek, puzzle jokuek bilurrezkoak dauz, lasterketanak, orduen erakusteko euskarazko bideojokoen eskantzi zabala dela, eta bertan ikusten da, giro politxe dau, da gaztiek zein helduek animeta dabiz probatzen. June, eta zertan ari zara jolasten? Kotxe karrera baten. Eta zela da, divertigarria da? Bai, ondo. Eta zu irabazten zoaz edo zela zoaz? Ez. Ez asko manejatzen da, ez. Badaukazu ditura bideojokoekin eta jolasteko? Ez hainbeste, ez, oso, nahiko gutxi. Baina gaur hemen dauden danak euskeraz, ez dakit hori berezia dan, ondo pentsatzen zaizu? Bai, ondo. Talde hauek, ikusi zutela, eurak jolastu nahi zutela euskaraz, eta bideojoko guztiak gaztelania ingelera zeudela. Orduan, hasi ziren itzultzen eta gero garatzen. Eta euren sorkuntzak bai dituzte salgai azokan zehar, Orduan, interesgarria da zelan emon dioten forma behar horri. Guk etxen dugune da itxuri alde batetik, guk etxen dugu euskaraketak eta, gero aparte dau komunidadeko, beste kide batzuk, ez dizenak emerantzako parte, baina bai ibiltzen dire itzulpenak egiten, da guk laguntza askantzen dugu azken finean, ze bideojoko bako itzultzi mundu bet da, gauza desberdina da. Eta gero aparte dauz garatzaileek, euskal garatzaileek, eta eurek harremanetan jartzen gara, galdetu ditzen dugu, ia euren joku euskeraz egongo badan, askotan denbora aldetik edo lankarga aldetik izin da euskeratu, orduan guk gure laguntzi eskaintzen dugu. Eta azkenin sortu dugu olako giro bat, ekosistema batzu bet, euskerazko bideojokoek bultzatzeko eta horreri babesa moteko azken finean. Eskaintza bai, eta jokatu nahi duen jendea ere bai. Orduan, hori, pixka bat ezagutarazi eta ezakintasun hori pixka bat alde batera utzi eta jendean animatu nahi dugu rolean jolasten, euskeraz.